Kaixo, Andrea Perales Fernández de Gamboa naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Hizkuntza eta Literaturaren Didaktika saileko irakaslea eta hezkuntzaniztasunetik justizia sozialera, identitatea, hizkuntza eta pedagogia eraldatzaileak UIK ikastaroaren zuzendaria. Ikastaro hau ekainaren 25 eta 26an ospatuko dugu, Donostiako Miramar jauregian. Metodologiari dagokionez, ikastaro hau topagune motatakoa izango da. Horrek esan nahi du, zu parte hartzaile gisa, ez zarela soilik entzule izango. Aktiboki parte hartuko duzu, ekarpenak egingo dituzu, zure esperientzia eta realitatea partekatu, eta gainerako parte hartzaileekin batera ezagutza eraikitzeko asmoa dugu. Zelanduko dugu, bain zuzen, kulturarteko hezkuntzaren printzipioak, nola eraiki hezkuntza komunitate inklusibo eta resilienteagoak, pedagogia queerra eta eskola inklusiboago bat eraikitzeko tresnak, pretext protokoloa, hezkuntza demokratizatzeko bide gisa, edota translenguitxin eta praktika eleaniztunak. Eta, honen guztiaren erdigunean, euskara. Ez hizkuntza isolatu gisa, baizik eta paradigma eleaniztun baten osagai linguistiko, gako, inklusibo eta izaeradun gisa ulertuta. Gure markoaren eta ikastaro honen ardatz nagusietako bat da euskara ikasleen egunerokotasuneko hizkuntza gisa eta identitatera ikuntzan erdigunean kokatzea, pedagogia eraldatzaileen bitartez. Ikastaroan, EHUko ikertzaile eta irakasle talde bekain bat izango dugu, bakoitzak bere espezialitatetik hitz egingo duena. Eta bigarren egunean gainera, mailinguru berezi bat izango dugu. Eskola praktikako profesionalak eta ikertzaileak elkarrekin eseriko dira, euskal hezkuntza eleaniztunak aurre egin beharreko erronkei buruz hitz egiteko. Ikastaro hau, irakasleei, irakaslegaiei, ikertzaileei eta hezkuntza komunitateko kudi guztiei zuzendata dago, familiak barne, noizki. Eusko Jaurlaritzako prestakuntza kredituen ziurtagiri ofiziala ere badauka. Animatu zaitezte eta izena eman, bai? Matrikulaia da irekita dago uik.eus webgunean. Animatu zaitezte eta Miramarren ikusi dugu elkar. Eskerrik asko!